Rally Springen txapelketako hirugarrena eta hirugarrenean Ñañarriko proban aurrekoetan bezala lehengo lepotik burua irabazleak berberak Ander eta Angela Vilariño izan dira hain zuzen. Parte hartzaile kopuru ederra 73 irteeran, baina 17 baja izan dira lasterketan zehar. Istripu, kolpe eta gorabera askotxo izan dira eta. Aurtengo txapelketako dominatzaileak kotxe indartsuena eta sasoiko daude. Dudarik gabe, dena ongi egin dute, lehenengo txandatik garbi utzi dute nork agindu behar duen. Joseba Zapiraini 14 segunduko aldea atera diote eta ondorengoetan Xabier Lujo eta Txiki Burgosek osatutako bikoteak arrimatzeko aleginak egin ditu, baina ezin. Gaur egun ez dago ez Euskadiko txapelketan bikote hau harrapatuko duenik. Batazbesteko abiadura beldurgarria, orduko 112 kilometro. Ñañarriko Rally Sprinaren ibilbidea iazkoa eta aurreko urteetako berbera da, baina alderantziz amezketatik irten eta alegin bukatuz. Pizka bat konpondu da, zen hemen beste gorpeiak erabili ditugu, pizka bat estuagoak, beraz kotxearen konponamendua pizka bat hobeagoa izan da, eta ez dugu asko lan egin diferentziarekin, baina hurrengo lasterketara begira horri pizka bat ikusi behar dugu. Hor bigarrenak Xabier Lujo eta Txiki Burgos. Irabazleek baino 45 segundu gehiago behar izan dituzte lanak egiteko, baina hauen helburua ez zen Vilariño harrapatzea, kilometro batzuk egin eta Kantabriako rallirako, Espainiako txapelketako probarako kotxea puntuan jartzea. Iaz irabazi zuten hemen, baina aurten bigarren izan dira. Tampoco hemos empezado demasiado fuerte hoy, y luego como ya no estaba Zapi tampoco me arriesgo mucho, pero bueno, bien. Ander estaba en otra división, pero bueno, contentos. Irudietan hirugarrenak Mikel Urkiola eta Samuel Benítez. Hauek denboraldi hasieran pentsatu bezala markatu zituzten pausoak ematen ari dira. Erritmoa, lasterketa motzetako erritmoa hartzen, poliki gero eta bixiago, gero eta bizkorrago, eta sailkapen nagusian igartzen da. Abirian ostazitzaien poliki hauek ere helburura hurbiltzen ari dira, hirugarren tokian bukatu dute. Joseba Zapirainen baja ere azpimarratzekoa da, bigarren erlojupekoa bukatzeko kilometro erdi baino gutxiago falta zitzaiola baztarraio, eta gurpila puskatu zuen lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen horregatik. Daneti dauke, hasieran errezago, gero goien enlazadak eta gero jetxierea, orain da indibera jetxierea, konfiantza egin behar, bestela hor gezki. Hor Rafa Ateka eta Charlie Etxaniz. Txapela kentzeko moduko lana egin dute. Kotxe txikia, ez besteak bezain lehiakorra, baina halako errepideetan aldapa bera eta velozidade handiko bihurgunetan kotxeari zuen guztia, zuko guztia atera diote eta laugarren tokian bukatu dute. Berea baino gehiago diren kotxeen aurrean.
txapelketa ongi egiten ari dira, Hondarribian ez zuten suerterik izan palierra aportu zutelako, baina Rafa Ateka puntako postuetan agertzen hasia da dagoeneko. Arrebes, baino nire gustoko gehiago, ni bizan dut harin haue igual, bajada oso gorra, da nire gustokoa. Nahiko tekniko txue eta gatsa, eta bajadie nahiko gorra, baina bueno, ondo. Horra Ingeru eta Angel Castro 5. tokian bukatu dute. Rafa Atekak baino 7 segundo okerrago, eta Mikel Urkiola eta Samuel Benitezek baino 12 segundo okerrago. Arabar bikoteak beti bezala egun goxoa, lagun artean pasatzeko asmoarekin agertu dira, kotxea hartu, ongi pasa eta aldala behintzat etxera kotxea osorik hartuta bueltatzeko lortu dute helburua, aurrean ibili dira, ongi pasa dute eta azken sailkapeneko 5. postua ontzat eman dute. Muy centrado, totalmente controlando el coche, y nos ha gustado muchísimo el tramo porque en sí es lo que queremos, algo selectivo, que sea algo difícil y se vea quién lleva el coche y no los caballos. Nafarroako txapelketarako puntuak ere jokoan ziren. Leia estua espero zen, Bilares, Egozkue, Ramirez eta Txapu Irigoyenen artean. Matxin Bilares argi eta garbi nagusitu da, naparren artean. 6. tokian azken sailkapen nagusian, baina 2. nafarrari, Fernando Egozkueri, 28 segundo atera zizkion, eta 3. Juan Jose Santzi 29. Garbi beraz, bastandarraren nagusitasuna, Ñañarriko ibilbidean ongi moldatu zen, bisi ibili, eta txapela kentzeko moduko lana egin merezita. Lehendabizikoan pixkat, mantsoago ikusteko, beste biak ongi. Tramoa azkarra, eguraldeakin, perfecto, tío. A gusto. 7. Andoni López de Munain eta Inigo Korres hauek ere Renault Clio esporraz, aurrekoik baino, segundu bat eta 9 gehiago behar izan zituzten, lasterketa amaieran, Gabiriko proban baino desente gustorago ibili dira, alkarren artean hobe hartuta, eta espero bezala, halako ibilbidean ongi konpondu dira. Errepidea estua, bihurgune oso azkarrak itxuak askotan, kopilotoak beraz aparteko garrantziko lana izan du, notak behar den bezala emanez eta azalpen guztiak behar den bezala emanez toki askotan gidariak ezpaitzuen ikusten nolako bihurgunea zetorkion jarraian, eta halakoetan utzik txikiena larrutik ordaintzen baita. Superaskarra, goruntz beti atope, eta berantz superaskarra ere bai, baina gripa honakin da agusto. Oso ondo jonda. Bai. Eta hurrengo lasterketari begira, Azpeitime izango da ralia? Iguala izaten bada, perfecto. Hor Iñaki Alberdi eta Jorge del Cid. Borroka estua beti bezala, pike latza izan zuten Txus Jaio
eta Jesus Urkidiren kontra, azkenean Txus Jaiok palirra puskatu zuen eta lasterketatik kanpora geratu zen, baina Iñaki Alberdik 8. lekuan bukatu zuen atze trakziokoen kopako sarian 2. eta jendearen txaloak jaso zituen beti bezala. Lehenengo txandan beldurrez atera zen, arazo mekanikoren bat izango ote zuen, baina azkenean uste baino hobeto moldatu zen. Kotxeekin arazo batzu izan ditugu vibrazio aldetik handak batzu eta geuri pixka kostatu intzaigu lehenbiziko mangan. Biharrengo ja hobeto txoin dau eta ja 3. berriz burukan hor gauden, bai Txus Jaio, bai Labaka, Lebeiti denak inginan. Laurok gauden 3 segundo barrun, 4 segundo barrun gauden. Eta azkenengoan Txusek buskatu egin du, bestela pentsatzen ibea izango zela garaile. Adura Alberdi eta Fernando Santos 9. Iñaki Alberdi eta Jorge Delcidek baino 3 segundu gehiago erabili zituzten, baina hauek ere bere mailakoen artean, 2 mailakoen artean, denbora onena egin zuten. Gustora hauek ere, dibertitzeko asmoz etorri ziren eta helburua lortu eta gainera sailkapeneko postu txukun bat eginda, pozik etxera bueltan. Kotxea bukatu du osorik eta azkenen gustora. Ondo pasa dugu eta hori da garrantzitsuena eta gustora. Karrera politxe izan da eta ondo, oso ondo. Azkenean kotxea hemen egotia, dana osorik oso importantia da guretzako. Baina, benetan pozik egoteko arrazoiak hurrengoek izan zituzten Lebeitik eta Argoitzi Irziok hain zuzen. Pozik ziren biak behintzat lasterketa amaieran, aurrekoetan lortu ez zutena, hemen lortu zutelako. Oraindik ere badago egin beharra, baina aurrera pausu galanta eman dute. Pozik helmugan biak. Duel 3 hilabete errubeda probetako. Da beti karrerak etorri die, ure gaz eta zikinaz lehengunean gabiltzan, da gero probe oso ondo errubeda, da oso pozik gauz errubeda barrizekin. Oin arte karri zuen errubeda, ja zer egin barriz, eta proba barriz ezin da guretzako, eta oso pozik ez. Nor 11. Iban Tarsizio, 5 mailako irabazlea, suitzalgailuak martxan jarri zitzaion erlojupeko erdian eta 41 segundu galdu zituen, atzean bukatu zuen.
bigarren pasan estintorea sugatu zaigu, da geratu behar izan gara, zelan akeia estintorean hautza kotxe barrutik hasitako, da 40 segundu txarra behin dugu bigarren pasan bestetan baino, así que azkenean ez ditugun denbora oso onak egingo, seguru asko. Hor Jose Labaka eta Aitor Rotaegi kotxe honentzako ibilbiderik aproposena ez da Niñarrikoa, eta Azpeitiarrak aitortu zuen leten aurretik ez zela oso seguru sentitzen, eta seguruenik ezin izango zuela aurrean egon. Hori bakarrik ez, eta arazo mekanikoak ere izan zituen, vibrazio askotxo direkzioan gogorregia omen zeuen lehenengo txandan. Eta jakina, bat seguru ez dauenean, ez da bere ritmoan joaten. 8 segundu galdu zituen lehenengo txandan, eta gainera hurrengo bietan, naiz eta arazo hori konpondu, kotxea etzen oso ongi moldatzen ibilbidearen baldintzetara, ibilbidearen ezaugarrietara, eta beraz Labakak 12. postua ontzat eman zuen lasterketa amaiera. Bueno, lasterketa polita izan da, ezta, eta tramo asko gustatu zaigu. Aurreneko pasadan arazo izan ditu direzioekin, segundu batzu galdu ditu, eta bueno, bigarrengo konpondu dugu mekanikoek, eta bigarrengo eta hirugarrengo oso gustuan ditu, eta ondo. 13. tokian bukatu zuten Ibon Garai eta Aitor Bergarak. Hauek ere ez zioten kotxoari puntua hartu, lehenengo erlojupekoan ez ziren bat ere fin ibili, bigarrenerako 5 segundu hobetu zituzten, eta 3 segundu biziago ere ibili ziren hirugarrenean. Kontua da, aurten ia ez dutela kotxea hartu, Gabirin erlojupeko bakarra egin ahal izan zutela, eta Hondarribian ez zuten parte hartu. Harrezkeroztik reglajeak eta esekidura puntuan jarri nahian ari dira, proba desberdinak egiten, konfiantza hartu eta erritmo hartzeko, baina oraingoz behintzat galtza betelan daukate. Lasterketa gehiago beharko dituzte onenera itzultzeko. Nafarroako txapelketarako puntuen borrokan Matxin Bilares izan zen azkarrena, eta Fernando Egozkue eta Natxon Manero bikotea, irudietan direna, hauek bigarrenak izan ziren. Azkarrenak Matxin Bilares eta Juan Bidegainek baino 28 segundu gehiago behar izan zituzten. Beste batzuetan borroka estua izaten da Egozkue, Ramirez eta Irigoyenen artean, baina Ñañarrin etzen halakorik izan. Irigoyenek arazo mekanikoak izan zituen, lasterketatik kanpo geratu zen, eta Rodolfo Ramirezek ez zuen egun ona izan, Fernando Egozkuek baino 13 segundu gehiago behar izan zituelako azken sailkapen nagusian. Nafarroako txapelketarako puntuak beraz Matxin Bilaresek, Fernando Egozkuek eta Juan José Sanzek eskuratu zituzten lehenengo 3 postuetan. Eneko Zelaieta eta Xabat Urrestik 15. tokian bukatu zuten. Hondarribiko rally esprinean Eneko Zelaietak kolpea hartu zuen, kotxeari hainbat konponketa egin behar izan dizkio, eta jakina orain dena bere lekuan dagoen ikusi behar, eta hori ikusteko era bakarra pista gainean lehian da. Horregaitik Ñañarrin ez zuten emaitza onik espero, eta egia esan emaitza etzen ona izan. Hori bai, erlojupeko guztietan aurreko marka hobetu egin zuen.
gehien bat kotxea probatu, dena ondo funtzionatzen zuen. Eta bueno, lehenengo mangan atera irten gera pixka bat anteatzera, ez dugu ez dara gehiagi forzatu izan nahi. Eta bueno, denbora nahiko lortu dugu, kotxeare oso ondo ibili da. Eta hurrengo mangetan ja, bueno, pixka gehiago estotuz, 11 segundu jetxi ditugu, lehenengotik azkeneko tramora. Junior sarian dozena erdi bat parte hartzaile, Iker Gaioso eta Diego Fernández garbi nagusitu ziren, inor ez baitzen izan hauei aurre egiteko gauza. Bi mailakoen arteko lehian sartu ziren, baina erdi inguruan gelditu ziren Gaioso eta Fernández. 18garrenak azken sailkapen nagusian. Juan José Sanz eta Fran Balestena Nafarroako txapelketarako puntuen bila etorri ziren, azken sailkapen nagusian 19garren postuan, baina hauen lehian 3. tokian izan ziren Bilares eta Egozkueren atzetik. Sanz Egozkue baino 13 segundu okerrago eta Bilares baino 40 segundu okerrago gelditu zen lasterketa bukaeran. Rodolfo Ramirezek Hankuk sariko lehenengo puntuak bereganatu zituen, eta David eta Pablo Pelaez anaiak irudietan, hauek bat mailan irabazi zuten, ez zuten kompetentzia handiegirik izan, Iker Juez atzean geratu baizen, eta Iban Etxaniz eta Aitor Ruizek ez zuten lasterketa bukatu. Pelaez anaiek 22. tokian bukatu zuten, eta 25. postuan Andoni Blas eta Esteban Sarratea. Hauek Nafarroako txapelketako junior sarian puntuak hartu zituzten. Azkenekoz, 3 mailari dagokionez, Marcos Landa eta Joseba Iturrioz izan ziren azkarrenak. 3 mailan, hurrengoi 12 segundu atera zizkieten Ismael Oteiza eta Joseba Elizagoieni hain zuzen. Lasterketetatik kanpo egon ondoren, Marcos Landa berriz ere lehian da. Autokroseko Euskadiko txapelketako estreinakoa, Mendiolako zirkuituan 35 parte hartzaile 3 mailatan banatuta, eta ikusle dexente Mendiolako zirkuituan denboraldiaren lehenengo proban. Hor 2A mailako finalaren irudiak. 9 auto finalean, eta lasterketak dominatzaile argia izan du hasieratik. 75 zenbakiarekin Arkaitzuranga irten lehenengo tokian atera da, eta bukatu arte beste inor ez da gauza izan bera harrapatzeko. Erritmo bisia jarri du hasieratik, eta bera izan da nagusi. Lasterketak ordea gauza ederrak eskaini ditu, batez ere Iker Bengoa eta Montxo Korosoren arteko lehian.
Iker Bengoa 40 zenbakiarekin aurretik, Montxo Koroso 48 zenbakiarekin. Bengoa xexatzen behin eta berriz, zuloaren bila, bestea mendean hartzeko, baina ezin. Urangak berriz ez du arazorik izan, lasai ibili baita. Lasterketa osoan bere erritmoa jarri eta aldea kontrolatuta, Bengoa eta Koroso atzean zeuzkan. Hauek biak eran arteko lehian nahastuta, eta horri eskerrak Urangak lasai egin du alde. Horri eskerrak bakarrik jakina. Urangak kotxea behar da bezala prestatu da dauka, eta bera ere ez da makala. Autokrossean ibilitakoa da, rally eta rally esprinetara pasa aurretik, eta horten garbi dago bera gizon azkarrenetakoa dela autokrossean. 10 itzuli pasatxo eman dizkiote Mendiolako zirkuituari, 7:43 Arkaitz Urangak, 7 segundo gehiago Iker Bengoak, eta segundu bakar bat gehiago Montxu Korosok. Korosok gainera 2 mailatan hartu du parte. Hor, 3 gizon azkarrenak. 4 mailako edo kart crosseko azken saioaren irudiak dituzu hauek. Irtera istilutsua izan dute, baina Gorka Llano, Asier Parro eta Gorka Olaizola nahastetik onik atera dira, eta lasterketa buruan jarri dira 3. Lehia estua Gorka Llano eta Asier Parroren artean. Gorka Olaizolak eutsi dio erritmoari lehenengo itzulietan, baina azkenean ezin izango du aurreko bien martxa jarraitu. Lasterketa buruan 74 zenbakiarekin Asier Parro, Gorka Llano 17arekin. Bigarrenean, 3. Gorka Olaizola 4 zenbakiarekin. Esandakoa, Olaizolak ezin izango du azkenean hauen bien erritmoa jarraitu. Parrok tira egin du, Llanok arrastoa jarraitu du, baina ez du aurkitu nondik sartu eta nola gainditu bestea. Parro trebe ibili da, oso trebe. Azkar eta gainera ez dio lekurik utzi Gorka Llanori erasoan jarraitu eta aurrean jartzeko. Llanoren eraso guztiak alperrik izan dira. Itzulia joan, itzulia etorri, xaxatzen jarraitu du, baina ez da izan gauza Asier Parro gainditzeko. Azken txanpan gainera, Asier Parrok metro batzuk hartu ditu eta lasaiago aritu da. Hor azken metroak Asier Parrok irabazi du, 6 minutu 57 segundo, 3 segundo gehiago behar izan ditu Gorka Llanok, eta 7 segundo gehiago Gorka Olaizolak. Oskar Irazu izan da 4. eta David Berasain 5. Hor, lehenengo 3 podioan. Azkenik, 2 mailako finalaren irudiak. 2 mailan 6 kotxe bakarrik, 6 parte hartzaile bakarrik, eta dominatzaile garbia bat. Hasieratik Koroso, Montxo Koroso, izan baita azkarrena. Baina lasterketako benetako lehia beste bat izan da. Emilio Huerta, Aitor Fernandez eta Eki Gonzalezen artean, 3 gizon horien arteko lehian. Aitor Fernandezek sutsuegi jokatu du, lasterketatik kanpora bukatu du. Ondoren Eki Gonzalezek ere arazo mekanikoak izan ditu, eta azkenean Eki Gonzalez ere lasterketatik kanpora geratu da. Ordurako Emilio Huertari nahikoa lan emanda.
bien artean horri izan dira. Huerta aurretik, Eki González atzetik, biak ezin. Eki Gonzálezek Emilio Huerta veteranoa mendean hartu. Kontua da Montxo Korosok lasterketa dominatu egin duela, besteekin ez duela borrokarik izan, ez duela larritzeko beharrik izan, eta merezita irabazi duela. Besteen arteko norgehiagokan ordea Huertak González mendean hartu du, poliki lehenengo metro batzuk hartu dizkio, eta azkenean González bazterrean gelditu da. Korosok kuadrodun banderapean lehenengo tokian pasadu, lasterketa dominatu egin duela, besteekin ez duela borrokarik izan, ez duela larritzeko beharrik izan, eta merezita irabazi duela. Mendigoeren txapelketa asteburu honetan hasiko da. Udanako igoera izango da lehena, igandean. 5. edizioa du udanakoak, eta alor teknikoez eta izan ditzakeen zailtasunez gain, hainbat gidarirentzat proba berezia eta polita da. Bueno, udana oso politxa da, oso tekniko erdi inguruan eta goian, ez? Dagozu kezka bat, gaizkin izkerio pare bat kurba, gero itxen duzu gaizki 6 segidu, ez? Orduan, ez da bape egokia fallo hori itxia, ez? Lehenengo 2 kurba horrek ondartzen mozu, gero 5, 6, 7 kurba hartu likezu azkarrago, orduan, klabia da irulableku garrantzitsuak. A mí también es especial porque yo soy de aquí de Oñate, pero aparte es muy bonita de correr, porque tiene de todo, tiene zonas rápidas, zonas lentas y luego tiene curvas enlazadas que son muy bonitas. El asfalto está muy bien también, que eso también es importante para nuestros coches. Y yo creo que a nivel de participación y de público está bastante bien. Solo la he corrido un año, casi el año pasado, y me pareció que era bastante difícil, porque tiene muchas zonas iguales, sobre todo la parte de arriba, y en la parte de abajo tiene zonas de mucha velocidad. Entonces, la zona más complicada, la zona de arriba. Hay varios sitios, varios muros que son un poco trampa, que es bastante fácil tocar con la rueda allí y hacer una pequeña avería. El primer tramo es bastante... Hay unas curvas bastante de segunda, tercera, que son bastante lentas. Luego hay tramos hasta la cuarta paella que son un poco más rápidos ya. Y lo más bonito, lo que más me gusta a mí sería el de la cuarta herradura hasta la meta, que ya son curvas ya que hay que emplearse un poco más a fondo. Proba oso espeziala da, oso azkarra, bere kaldien da goikaldian, eta bueno, niretako proba oso polita da.
Aitor Zabaleta iazko txapelduna da orain ere Udanan irabazteko favorito nagusia. Udanako ibilbidea ondo baino beto ezagutzen du Bergarakoak eta gainontzeko gidarientzat aurkari gogorra izango da. Berak hala ere lehiakortasuna egongo dela argi dauka eta ez du ezer aurreratu nahi izan. Kotxe bat berriz dator, uste dut Bilariñok alabak daukela barketa berri bat, eta bueno, Aitor Errok dakitxe motor berria indauela, neko mejora kotxiai, eta bueno, gero CMIAP, urtero. Este kotxiak lehiakorra bak irintzen da, nekazago izango da, baina bueno, aregin ekin gutxu bentsat, da urtutzen badau, bien, ez dela, bueno. Ruben Nogueira soñatiarrak ere ezin hobeto ezagutzen du Udanako errepidea. Aurten bigarrenez korrituko du bertan, baina iaz bigarren postua eskuratuta, emaitza onak lor ditzakeela erakutsi zuen. Me gustaría hacer más o menos lo del año pasado. Este año creo que está más difícil, también viene Ángela Vilariño, según tengo oído. Y bueno, a ver, Alberto Alonso también corre mucho, y si hace más carreras que el año pasado, pues será un rival difícil a batir. Y luego Aitor Zabaleta, pues como está un paso por encima de nosotros, pues eso creo que no se le podrá ganar, pero bueno, intentaremos hacer lo que se pueda. Alberto Alonso iazko hirugarren sailkatua ere berriro izango da Udanan. Txapelketa guztiak korritzeko asmoa du Alonsok. Bertako lasterketez gain, Asturias eta Kantabria aldeko beste batzuetan ere hartuko du parte. Udanan onena ematera irtengo da, eta baditu dagoeneko aurrean egon daitezkeen hainbat favorito. Zabaleta, Aitor, con la barqueta, que bueno, pues tiene todas las de ganar él, y luego también está Ángela con la barqueta, la Norma con la que ha corrido su padre en Ubrique, que también Ángela pues irá muy rápido con esa barqueta por encima allí, pues también tiene un pequeño plus para estar por delante. Y luego Rubén, que no hay que descartarlo nunca, que es de allí y andará muy rápido. Pero bueno, estar lo más adelante posible y divertirnos, que es lo principal. Aitor Ramirez oñatiarrak ere emaitz txukuna lortu zuen iaz, laugarren postuan amaituta. Iazko autoari hobekuntza batzuk egin ondoren, iganderako prest egongo da. Nire kotxia da aurreko urtetako bezalakoa, mejora batzuk egin da, eta bueno, nik uste dut kotxe oso kompetitiboa dela indikan, da gerra asko emongo gola. Ángela Vilariñok auto berria izango du igoeren txapelketan, Norma CN2, auto lehiakorra. En teoría tendría que estar delante de los CMs, pues, o sea, por motor, o sea, potencia, luego calidad de coche y todo, ¿no? Pero hombre, luego pues condiciones, si es una carretera de buen asfalto o no, si llueve o no llueve, pues un CM en agua o en una carretera muy bacheada o muy revirada, pues igual se puede meter delante de este tipo de barquetas. La lucha será con Zabaleta, sé que no le voy a poder ganar, pues porque es un piloto pues que tiene experiencia pues mucha más que yo, ¿no? Pero bueno, pues si pudiera estar detrás de él a un segundo o dos, pues estaría muy contenta, ¿no? Udanako igoerak beste oñatiar bat ere izango du parte hartzaileen artean, David Ardions. Aurten rally esprinetan zentratuko da bereziki, baina igoeraren baten ere izango da, eta nola ez, etxekoan ez du utzik egingo. Pues la mejor expectativa es aparcar el coche entero en el garaje y luego, bueno, pues si va a poder ser, quedar primero de mi categoría, espero que pueda ser así. Favorito yo creo que indiscutiblemente será Aitor Zabaleta, aunque este año tendrá un poco más lucha igual si es que viene Ángela Vilariño a correr, pero bueno, espero que gane Aitor. Y luego, pues no sé, entre los pilotos de Oñati andarán ahí, Rubén Nogueiras andará bastante arriba también, y bueno, luego de las clases, pues yo creo que los pilotos de Oñati irán destacando, pero así como primero, espero que gane Aitor. Lasterketa polita eta zailtasun handikoa aldi berean, igandean maiatzaren 2an Udanako igoera.
Jonathan Rea britainiarra gailendu zen Superbikeko munduko txapelketako laugarren proban, Holandako Assen zirkuitoan. Bi lasterketetan jaun eta jabe izan zen Hondako gidaria. Lehenengoan, Yamahako James Tousland eta Apriliako Leon Camier britainiarren aurretik. Bigarrenean berriz, Leon Haslamek eta James Touslandek osatu zuten podiuma. Sailkapen nagusian, Suzukiko Leon Haslanek jarraitzen du lider 158 punturekin. Asseneko lasterketetan 6. eta 4. sailkatuta, Apriliako Mas Biaili da bigarren 128 punturekin. Rea 3. da 110 punturekin eta Carlos Txeka Katalana 4. 103 punturekin. Munduko txapelketako hurrengo hitzordua maiatzaren 9 izango da Italian. Gary Paffett britainiarra izan da garaile Alemaniako turismoen txapelketako lehen lasterketan. 29 urteko gidariak 15. irabazi du Hockenheimeko zirkuitoan. Jardunaldi borobila Mercedes taldearentzat, sailkapeneko lehen 4 postuak bere ganatu ditu eta. Paffetten atzetik 3 taldekide, Bruno Spengler Kanadarra, Jamie Greenen britainiarra eta Paul di Resta eskoziarra. Dena dela, Audiko Martin Tomzik alemaniarrak lanak zaile jarri zizkion Paffetti eta lehen itzulitik 11. itzulira arte bera izan zen nagusi. Orduan baina, atzealdeko ezker pneumatikoa zulatu zitzaion eta 32. itzulira arte iraun bazuen ere, ezin izan zuen lasterketa amaitu. Handik aurrera, Paffett lider jarri eta horrela jarraitu zuen lasterketa amaitu arte, amaieraldera taldekideek presioa sartuta ere. Txapelketako hurrengo lasterketa Valentzian izango da maiatzaren 23. Euskadiko igoeren txapelketaren atarian emaitza txukuna lortu du Ruben Nogueira soñatiarrak Riego de Ambroseko igoeran, Ponferradan. Bigarren sailkatu da bere mailan eta baita sailkapen nagusian ere. Fermin Busta izan du aurretik bietan BRC 5 Eboarekin. Nogueirasek eta bere Silverkarrek oso gertu amaitu dute. 3. Juan Antonio Castillo sailkatu zen, hau ere Silverkarrarekin. Gurean lehen igoera igande honetan izango da eta Oñatiarra sasoiko helduko da etxeko hitzordura. Shut